2025ko otsailaren 23an, Olaf Scholz sozialdemokratak Alemaniako hauteskundeak aurreratu zituen. Koalizioaren kolapsoa eta eskumuturreko gorakada markatuta. CDU izan zen hauteskundeen garaile, botoen 28,5% eskuratuz. Bestetik, AfD botoen 20% eskuratu zuen. Azkenik, sozialdemokratek porrot historikoa jasan zuten, botoen 16%ra jaitsiz. Hauteskundeak hainbat arrazoirengatik aurreratu ziren, baina bi faktore erabakigarri daude, krisi ekonomikoa eta soziala, bestetik migrazioaren auzia. Arez horiek larriagotu egin dute herritarren nahigabea eta ezegonkortasun giroa sortu dute. AfD bigarren indar politiko bozkatuena bihurtu zen, immigrazioarekiko eta Europar Batasunarekiko diskurtso kritikoak bultzatuta. Mercek baztertu egin du AfDrekin koalizioa osatzea, eta negoziazioak hasi ditu SPDrekin eta Berdeekin. Hala ere, Javier Couso Bilboko hitzaldian esandakoaren arabera, ez dago ezkertiar mugimendua errepresentatzen duen partidurik. Bere iritziz partidu guztiak globalizatu egin dira, eta ez dago langileen interesak defendatzen dituen alderdirik. Bestetik, Die-Linke izandako berpizkundea azpimarratu du. Bestetik, sozialdemokratek, berdeek eta liberalek emaitza txarrak lortu zituzten. 2025ko hauteskundeekin alderatuta, 3 partiduak babes gutxiago lortu zuten. Gainera, AfD eta CDUren boskek agerian uzten dute Alemaniako gizartearen biztanleriak eskuinera biratzaren alde bozkatu zuela.